Dolos, biteri, kietor! Zein dugu gaizki! Sentitze duño, ez da saldaik jatzen. Salaik espada txoixo muturra odolki gozitea edo? Ez da gau ezerre. Bai, barao! Ez saldaik ez txoixo muturrik izan agiosik ez ezerre! Tira, gizona ez zaite hola garri, beste nobaiti hartuko ez? Segi da mutu horretik! Beno, banoa. Xetia. Juten utzi dezu! Gauntzaitezte isilik jainkoan izenien, Hemendik aurrea eta puska aten ezingo debe zer egin da. Ezerrez? Ezerrez! Zeba! Nik nahi? Itzingo aldeu, Marko. Nahi bazu? Neu hastia nahi? Bai favorez. Giro harra jatua gaur, Eharra, bai. Roman. Yepa. Iepa! Apa, ez? Iepa, bala ez alde katxu! Se jepa ondo! Iepa! Hala, buskat. Kare susu golior. Bueno, tontxoi joan eta olostatzu garrizkeo, kanteo. Tokipeo oie, Dios! Marko, bilarretzei gau paseko! Menga etxea! Baina... Guazen!